Egin dezagun bidea ekimenak preso eta iheslarien eskubideen aldeko ekinbide parte hartzaile eta arrakastatsuak garatu zuen. Euskal Herrian zabalduriko testuinguru politiko berriaz baliatuta. Urtarrilaren 7ko manifestazio kolosala gailur izan zuen dinamikak aurrera egin dezan, eta horretarako behar dituen tresnak eskaintzeko helburuz sortu da orain, otsailean Donostiako Kursalen aurkeztu zen herrira mugimendua. Urteetako gatazka eta enfrentamenduak ondorio asko utzi ditu gure herrian. Horien artean, preso eta iheslari politikoak. Kolektibo hauek gatazkaren parte eta ondorio dira. Gatazkari irtenbide demokratikoa eman eta bake egoera bat ezartzeko prozesuak denen parte hartzea eskatzen du egiazkoa eta behin betikoa izango bada, baita preso eta iheslari politikoena ere. Horrez gain, konponbideak gatazkaren ondorioa gainditzea ekarri behar badu, eta beraz, preso eta iheslariak etxera itzultzea. Horrela bada, amnistia da gure iparra, eta preso eta iheslariak etxeratzea gure eginkizuna. Eginkizun honek batzen gaitu, eta ez egitasmo politiko jakin batek. Herrira mugimenduak ez du inolako alderdi edota erakunde politikorekiko inolako menpeko loturarik. Laburbilduz, herrira mugimenduaren helburuak honako hauek dira. Euskal preso politikoen aurkako salbuespen neurriak indargabetzea. Dispertsio politikari amaiera emanez. Gaixorik diren presoak aske utziz. Bizi arteko zigorra ezartzeko neurriak indargabetuz. Hala nola, 187/2006 doktrina derogatuz. Zigorraren 2 herenak eta 3 laurdenak bete dituzten presoak aske utziz. Frantzian preso direnei baldintzapeko askatasuna aplikatuz. Eta azkenik, isolamendu, mitard eta bakartze egoerei amaiera emanez. Euskal preso politikoen kolektiboa Euskal Herrian batzea. Dagozkion eskubide guztiak bermatuak izanik eta prozesu demokratikoan parte hartzeko aukera eta bideak indarrean jarriz. Iheslari politikoen aurkako jazarpen amaitzea eta prozesu demokratikoan parte hartzeko aukera irekitzea Euskal Iheslari politikoen kolektiboari. Preso eta iheslari politiko guztien etxeratzea. Gatazkaren konponbide prozesuari loturiko ibilbide dinamiko baten garapenean. Beraz, helburu hauekin bat egiten baduzu, gu guztiokin batera Ordiziako herriran parte hartu dezakezu eta horretarako deia luzatu nahi dizugu gaur, hain zuzen. Zuk nahi eta alduzun neurrean, 2 hilabetez behin antolatzen ditugun batzar irekietara etorri eta zure iritziak plazaratuta. Antolatzen ditugun ekimenetan parte hartuta eta bar, zuk ikusiko duzu hori. Adibidez, datorren ostiralean, hilako 23 Ordizian egingo dugun manifestazioan parte hartzeko eskatu nahi dizugu. Manifestazioa iluntzeko 8etan abiatuko da herriko plazatik eta pakitoren egoera salatuko dugu. Martxoaren 29an herriko preso Pako Mujika 20 urte beteko ditu preso. Eta 20 urte hauetan guztietan bizi izan duena kontuan izan da badugu zer salatu. Bizi arteko kartzela zigorrik ez, sakabanekatarik ez, isolamendurik ez, zigorrik ez senideei. Izan ere, hona hemen laburbilduz Pakoren 20 urtetako ibilbidea. 20 urte hauek guztiak herritik urrun egin ditu, eta asko bakartuta. Atxilotu ondorengo lehenengo urtebetea Fresnesen egin zuen, isolamenduan eta etxetik 800 kilometrotara. Kosegreba egin behar izan zuen isolamendutik moduluara eraman zezaten. Baina moduluan ere bakarrik egon zen, han ziren gainerako preso euskaldunak ikusi ere egin gabe. Epaitu aurreko lehen 4 urteetan ez zioten lagunen bisitarik onartu, eta ondorioz etxekoak baino ezin izan ziren joan. Garai hartan gainera, Frantziako gartzeletatik ez zegoen telefonoz deitzerik, epaitua izan arte. Lehenengo 4 urteren buruan, behin epaituta, Ulinesera aldatu zuten, eta bizi baldintzek hobera egin zuten zertxoi bat. Lagunen bisita jasotzeko aukera izan zuen, telefono deiak egiteko eta bar. Frantzian 8 urte egin eta gero, Espainiaratu zuten. Madrilgo Soto del Realen egin zituen 3 urte, eta ero, Kadizko Puerto de Santa Maria kartzelara aldatu zuten. Puerto de Santa Marian 4 urte egin zituen, baina horietan sarri eraman zuten Madrigo Valdemoruko eta Alkalako kartzeletara Madrilen zituen epaiketa zirela eta. Azken urtea Zaragozako Zuera espetxean eman ditu, eta azken hilabetetan han ere baldintzeko okerra ere egin dutela salatu behar dugu. Janari eskaxagoa, kirola egiteko aukera gutxiago, korrika egiteko eremuan murriztu diete eta